Ongi, altzarete? Bai, banuen berriro ere zuekin egoteko gogoa. Eta merezi duzuen bezalako ongi etorri bat emateko? Nahi galduzue kanta unkibarri bat kantatzea? Bai, ea ba. Behin batian Loiolan erromeria zan, antxen ikusi nuben neskatxa bat plazan, txorilla baino ere harinago dantzan, uraxen bai polita, han politik bazan, txorilla baino ere harinago dantzan, uraxe bai polita, han politik bazan. Agoixilik, babua. Zer nahi duk, jendea etxera buruko minez joatea, ala? Ra, entzun eta ikasi. Kebaki banizkio, neria izango zen, ez zuen aldegingo. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta nik txoria nuen maite. Eta nik txoria nuen maite. Pela txirri, mundu guztia lokartuko duk. Gasteiztarrei, martxa gustatzen zaiek, martxa! Especial! Ai, aukalapita! Kontxo! Zea, txiribiton radiokaseterekin azaltzea besterik etzaigun falta, It's not unusual to be loved by anyone. It's not unusual to have fun with anyone. But when I see you hanging about with anyone, it's not unusual to see me cry. Super Miri, Super Miri, oh hey, Super Miri. Así da. Naikoa! Kontxo! Mirri, utzi berehala arma arriskutxo horiek lurrean. Berehala, tira! Mirri, berehala esan dut. Mirri!
Hau lasaitasuna. Egi esan, honezkero argi eta garbi gelditu da, hirurok musikari zena dugula, ezta? Bai, baina garbi geratu duk, mirri handia dela, hiruren arteko onena. Mozarten irakaslea, Beethovenen lehengusua, Kasiano zenaren ondorengoa, musikaren aita jauna. Mirri, Bilbotarra ematen duk motel, fantasma! Ni fantasma, bai, pospolina. Pospolina! Hobe izango du kantatzea kantu bat fina. Ados, txulufrina! Txulufrina, Katalina, dantza egiteko grina. Txulufrina, Katalina, ona izeba Fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arraun feliz. El verano llámalo si no me dominé. Vamos a cantar un canto para todos divertir. Ya andunes gustío aquí, yo tomé a mí. Canta de algún laguno, canta canto de berrín. Txulufrina, Katalina, dantza egiteko grina. Txulufrina, Katalina, ona izeba Fermina. Bolon bat eta bolon bi, y en Vitoria lo aprendí. Buena moza, neska ona, los huevos arraun feliz. Gora Euskadi, no la conezca moñoña. Wow, eta nolako pintxoa, hau festa. Ikusi nahi duzuen nolako ligoia naizen? Oartu, oartu, ikusiko duzue. Señorita, nahi alduzu kategoriako pintxo bat probatu? Bai, badakit kategoriakoak direla. Nik prestatu ditut eta... Baina, ekarri bat, ekarri. Ikusten, sekulako arrakasta daukan neskekin, David Bekangoitia! Ekarri.
Begira! Arlotea! Begira nola jarri nauzun! Iztipu txikia izan da, barkatu. Istripu txikia, zu baizarela txikia! Zu! Barkatu bat erbentzia, baina txirri xosomikotearen antza pixka bat hartzen dizute, Sarri esaten didate hori, bai, zera, txirri, bailazo, jakintzu eta dotore hori, ni bere lehengusina naiz. Txurri. Txurri? Ba, txurri, txirrirena. Polita, gustatzen zait. Baina nik esango dizut, txurri pitxurri. Badakizu, playboyen kapritxoak dira. Zuatzara kiosko honetako nagusia? Hau ez da kiosko, hau ez da kiosko bat. Hau bidaia agentzia bat da. Txirrirena All Stars. Eta barkatu baina oso lanpetutan abil, Lili Andereño ederraren zat, bidaia luze bat antolatzen ari naizelako. Lili Nuit oporretara joateko aldaba, Bai, inguru hauetako gizon kaballeroso batekin. Horin piusiblea da! Iba izela imposible. Barkatu, deskuiduan ezagutzen alduzu Lili Nuit ederra. Ezagutuko ez du, ba. Lili Nuit, Euskal Herriko gainontzeko neska guztia bezalatxu, nirekin guztiz maite minduta dago. Hortxe dago barrigarria, Nien nahi senyora joatekoa. Norekin joango da maripurtzilori oporretara? Arratsaldeon, txurri! Txitxurri ez, txurri. Horize, txurri, asekas. Oi, mirri! Oso guapo eta dotore zaude? Bai, beti bezain guapo eta dotore. Baina zu nonbait, beste kaballeroso batekin joateko monxara oporretara, Zure nobio berri hori jakin daiteke nongoa den, Martitzarra izango da, edo plutoniokoa, edo... Lagunon bat da besterik ez. Eta euskalduna, petoa! No? Eta ezagutzen alduta gidan? Ui, auskalo, hain despistatua zara. Bai, Popeye ezagutzen haut. Zabeil, nire Andre Gaiarekin ligatzeko asmotan? Ai, ez, mirri. Egun gutxi batzu pasatuko ditugu oporretan elkarrekin, besterik ez? Abai, katxurri miliputxionek esan duenez, bidaia luzea izango menda. Amabostegun luze. Pazifikoko leku paradisiako batetan. Ez dakit ezagutzen duzun, Hawaii. Hawaii? Entzun alduzu, Mi hauek Hawaiiran joatekoan dira, biok tortolitok izan, kurruz-kuskus egiten. Hau ezin dut ametitu, Ezin dut ametitu! Lili Nuit eta Txiribito oso ondo egiten ari zirate, animo. Begira, zozomikote horrek erabat dena sinetsi du, dena. Ai, ne seguru zaude bidaiaren kontu horrekin jeloskor jarriko dela? Seguru. Hemen naiz,
beira zazuen, nolako tipo edukatua nahi zen, Ni tortolitoentzako, sorionik handiena kopatzera etorri naiz, Bai. Ze noberadea, ze pozik jargatzen garen horrekin. Bai, egia esan da, nero nire harrituta nago. Eta Lili Nui dama ederrarentzat, oparitxo bat dakart. Hori, zuretzat! Demontre mirri torpea zara gero, Azte txarlota da egin duen orain. Barkatu irristatu egin naiz eta... Tira, Txiribiton, eta hiri lagun handi eta xabala, oporretara joan aurretik, argazki bat egin nahi diat. Jala diortxe, bai. Segi, morrezko! Jara diortxe, ja. Hari, begirada gora, okotzap, kontuz erori guaitzeta bestela, Casanova irribarrea, begira ona ondo mesedez, horrela, Txiribiton, hain itxusia izenez, argazki kamarak txisa egin dik, moltoti bera. Hau deskalabroa, hau marinela baino espageti platerkada dirudi orain. Haien, Txiribiton, zikino zeitxura horrekin loiuko aeroportuan atxilotu egingo gaituzte. Lasai, nik konponduko dut hau berehala, Dita batean! Horitxu. Txiribiton, animo! Mirriz, txinio zauri, puntxu-puntxuan daukagu, puntxu-puntxuan! Seguru zaude, hirisko baten antzera dabil, aberia galantak egiten. Ai, neska, bai, biriak amorratzen dagoelako, zeloak ja... Mira, entzidazue, mesedez, entzidazue, Lili Nuit, ziur nago, hemendik oso gutxira, gure Don Juan Tenorio txikita jori, zure besoetan eroriko dela. Ai, hala bedi. Segi ondo ari zeratet. Txiribiton! Txiribiton, ikusten alduk tartau? Begira, lehengo triskantzaren ordainetan, hau dena, iretzat. Txiritzen, eta Txiribiton, dena, iretzat. Jopenaz, Txiribiton sentitzen diat, momenturik txarrenean, nahi gabe guztiz irristatu egin nauk. Bai, Txiribiton, arrazoia daukak. Dena aldrebes ateratzen zaiguk. Iretzat egin diagu honelako, azinolako teatro obra egin dugun hiruren artean, eta dena zapuztu duk, mirri, dena! Baina hau txirri da betiko txirri! Noski, eta betiko mirri desastroso petardoa. Eta hau dena antzerki basen? Eta niri eskenia? Baina zergatik egin duzu, Zergatik izango da, ba, Lili Nuit kotxadua airekin seko maite minduta dagolako. Baina zuk ez didazu kasurik egiten, ene potxoloa. Parodia hortarako egin dugu, jeloskor jartzeko, baina... Baina antza denez hau ere alperrik izan da. Ukituta nago. Emozionatuta.
zurekin joan nahi nuen oporretan. Eta segatik ez diatxu lehenago esan, ez nuen hainbeste tontokeria egingo? Lasai, oso barregarri egon zara. Gora Euskadi musulari ikusten, neska guztiak lepora salto egiten didate. Eta orain Mirri, emango didazu musutxo bat zuk niri? Emango ez dizut ba, batez asko, eta kurruskoskus, eta zirri biton ere bai. Baina hemen hemen jende gehiegi dago eta... Txiribiton, dagoneko gubiok jai dugu hemen. Tira, beste plaza batetara jo berko dugu, ea gubiok ere ganorazko Andregaire bat aurkitzen dugun. Zer? Badakit ze gertatzen zaidan. Jende guztia horrela ikusita, zekiat? Badakit. Inbiri esetitzen ari nau. Nik ere bai. Ara bestia. Bai, geuk ere jantzi nahi genien, baina ez dute bat ere jantzirik utzi. Bai? Denok? Denok putz? Ja. Bi? Ziltxak hori ez da behar, ziltxak funtzioan, egin begon girrifan. Bailazto jaio ginen, eta bailazto bizi, peluka eta sudur postuzto eta guzti. Ofizio hoberik ez ninda ikasi, farregin erazi, eta mundua ikusi, farregin erazi, eta mundua ikusi. Ziltxak, txertan egin behar, ziltxak, hori ez da behar. Ziltxak, funtzioan, egin beron girritan. Hau ez da berriz gertatuko, ez da pentsatu ere, ez dago eskubiderik. Entzun alduzu, Eta badakizu hori zer den? Ha! Ez dakizu zer den hori? Zer da. Lehoiaren horrua ematen du baietz. Zer da? Txiribitone xurrungak. Pentsatu dugu això, guain. Tarte txiki baten, kuluska txiki bat egingo dugu. Antxe jarri da nire ondoan, xurrunga eta murrunga. Això ez dut bat ere lorik egin alizan. Ez dago eskubiderik, Mirri, zer da zarata hori? Zer den zarata hori? Haurtxoek galdetu beha zer den. Zer da zarata hori? Txiribitonen zurrungak? Baina, oraindik lo aldago. Berak erantzundik.
Eso. Honek ematen du kamile hartza. Dudarik gabe, oraindik lo dago. Baina, gauza bat egin behar dugu. Ez da, lo egoteko garaia. Beraz, denon artean esnatuko dugu txiribiton? Bai, begira, oso erreza da. Nik bat bi hiru esango dut, eta zuek denok txiribiton esango duzue ozenki. Baina ozen, Bat, bi eta hiru! Ara, hemen dator. Gusten duzuen nola den, kuruzka txiki bat egiteko ere nola jazten duen dena. Txibiton? Gauza bat esan behar diat, baina izugarri garrantzitsu, Izugarri. Ez diago inoiz gehiago, geure bizitzan, elkarrekin lo egingo. Ez, eta ez, eta ez. Eta ez. Ez. Baldakin nun egingo duanik lo? Ukuiluan. Oixe, ukuiluan egingo dulo. Mirri, ez eta ez. Bai. Ik Mirri ez duk bakarrik lo egingo. Nik ez? Zer? Ez. Zergatik, bakarrik egotea gustatzen etzaielako, Mirri. Hori egia da, Baina, entzun ondo. Baina bakardadeak badu erremedioa. Eta inoiz ez da esperantzari galdu behar lagun berriak, lagun onak izateko. Guk badugu kantu bat hori ondo argi adierazten duena. Egingo dugu kantu hori, Mirri eta Txiribiton? Bai, egin dezagun. Egingo dugu. Behin edo behin, pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Behin edo behin, pentsatzen baduzu munduan bakarrik zarela. Sinistu, ene laguntza, sinistu, ene adiskide. Behin edo behin, ikusten baduzu zelaian lore gorria. Behin edo behin, ikusten baduzu zelaian lore gorria. Eta ez beharrean itota aurkitzen bazara. Iluntasun eta ez beharrean itota aurkitzen bazara. Ez izutu, ene laguntza, argia etorriko data. Itxas gaiztoan dabilen txalupak isurtzen duen kemenaz. Itxas gaiztoan dabilen txalupak isurtzen duen kemenaz. Jarraitzazu, zeure bidean, jarraitzazu ene laguna. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Goizeko printzak nabaitu orduko sentitzen baduzu poza. Zabaltzazu, zeure bihotza, zabaldu egun berria. Zabaltzazu, Zeure bihotza zabaldu egun berria.
Jaun agurgarriak, andere prestuak, mutikoskor zirikatzaileak, neskatxo dotore eta kaskarinak, amona Ramona, aitona Maradona. Apela, txerrizpio, tomatera. Mirri, arira esaniko duk, arira. Arira edo tomatera, ala kuidauz. Hasi behingo zire plastadarekin, bestera ez duk inoiz bukatuko. Plomoa. Ondo, publiko maitea. Ekonomia mundialari buruzko burutapen handi bat egin dut eta ondorioak. Ondorioak katastrofikoak dira. Melontzio! Grafikoa alderantzi jarri duk. Buruz bera. Barkatu. Hori. Oh, Jesus, Maria eta Jose. Ondorioak orain askozaz ere katastrofikoagoak dira. Argi esango diat, Txiribiton. Defizitaren gehitzeak eta zorpen publikoaren igoerak inflazioa eren estanda provokatuko du. Horren ondorioz, sistema finantzieroak porrot egingo du. Porrot! Eitzekia esan duen txuitonik, bakarrik ulertu zuat, asken hitza. Purrut. Argi esango diat, Txiribiton. Defizitaren igoerak eta zorpen publikoaren gehitzeak inflazioaren estanda provokatuko du. Eta horren ondorioz, sistema finantzieroak porrot egingo dik. Porrot! Ikusten gauza bera esan dik. Purrut. Hori zen, Txiribiton, purrut. Bai, Mirri eta Txiribiton. Krak ekonomikoa jasango dugu. Krisialdi mundiala, hekatombea. Horregatik, gure ekonomia salbatzeko, larrialdiko teorema bat formulatu behar dut. Basa piztialenak nire teorema zapustu duzue! Jauna, operaz, txerri, basak igukik ere badakik ondo teoriak ez duela zertarako balio praktikoak izan behar diegu bizitza. Pragmatismo ere beharrezkoa da. Ze, ideiaren bat aldaukak nirri? Hain zuzen ere, emaidak poltsikoetan duan guztia. Emaidak. Aizak, nirri. Kartzak. Potolon, ikere bai. Tira, zo. Opa! Jendena! Usten? Akabo krisia. Niretzat behin, nik orain poltsikoak ederki beteta zeuzkeak. Aizak, mirri, hau ez duk txorakeritan ibiltzeko historia, Zer, Txiribiton? Konponbidea hor dago? Bai, krisialditik aterako betun konponbidea? Eta zer da ba hori? Basakiak, zer dagoen hor eskutatuta. Zer? Emilio, el del botín. Zer da? Dirua egiteko
makina hazi ideia bikaina txiribiton. Bai, dirua barra emango aldigu makina horrek. Baina, denontzat? Iaupa txiribiton! Iaupa! Ea, txiribiton, eta nola funtzionatzen dik traste honek? Dirua da? Eman? Kopina! Ni hasiko nauki? Ni hasiko nau. Orduan, hemen txampon bat sartu beharra xahok. Gero, palankari eragin, eta gero, txampona jaso. Dozenaka txampon, eundaka txampon. Zoragarri! Kopina txiribiton, lan merkatuarekin dida batean bukatu dugu. Munduko proletarioak, juerga orokorra! Ea, birri. Txampona otan, palankari eragin. Zentzoi polita, Igo. Eta orain, txamponak prez. Txiribiton pagorio, kaka indiagu, kakitas eta kakotas. Hilo, orain bazebilek. Orain bazebilek. Berriz probatu ba? Nik ezin dian, txiribiton, diru guztiak nirriri eman zizkibat? Txiribiton, nik ez dia dirurik? Txirrizpio, urgentziazko galtzerdia. Tira. Mundu osoko krisialdia salbatzeko baldin bada, nik beti eramaten dut, baez paererako, erreserbako txampona. Txampona hemen bota. Orain, palanka etxi. Nikoa. Orain nigo, eta orain, txamponak barrabona! Mela egin nauzue! Makina ziztrina! Ieta ni ere bai, Mela, hori gertatzen duk, txampon faltsua erabiltzeagatik. Txoixoa. Txoixoa. Eta orain. Bada espadare. Wow, txiribiton! Wow! Eia! Utzi nire bai, txiribiton! Horixe! Munduko aberatxena gera! Hortzeta! Orain nahi ainadirua izango dugu eta! Horixe! Hori, dirua! Dirua! Ederki! Zoragarria, honen ondorioz,
honen ondorioz, ekonomiaren sari Nobela emango ziraten! Tira, ere bai. Txiribiton, baina. Ja, bokatu izkiago diruak. Nola ingo dugu diru gehiago ateratzeko? Noski, Mirri, txorizo gehiago sartuko ditugu! Txorizo gehiago. Eta baldaukak txorizo gehiago, Txiribiton? Txorizoak erosi egingo ditiagu eta kitxo! Eta jakin daiteke ze dirurekin negoziko ditugun txorizoak, sos guztiak banatu ditugularik. Txiribiton, txapuza! Dirurik gabe giratu gaituk, txoixorik gabe, hau, kalapita! Martxa honetan, dirua biltzeko, striptease inbarko diagu. Zeo beste remediorik, entrenatzen azteko, basakiak zer egin dezakegun. Abesti egoki bat, gorputza! Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, Neskaka mutilak, Zertan diferente, zertan gara berdinak, neskaka mutilak, zertan diferente. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neskak eta mutilak beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero guztiak urduri. urduri, izan ezuri, gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, eta denak berdin. gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza. Aupa, kuadrilla! Historio postmoderno bat kontatuko dizuete, galaktikoa! Eta nire kontakizunak egiteko trebesiarekin eta zuen imaginazio fantastikoarekin kontatzen dudan guztia ikusi egingo duzue, ikusi! Ea. Behin batian, Chicago! Behin batian, Loyola! Ixa! Chicagon esan dute, Chicagon! Eta ez Loyolan, jopelas! Behin batian, Chicagon, basiren bi detektibe hausak! Bi detektibe esan dute, bi, eta ez hiru! Bai, baina txiribiton ofertan dator. 3 por 2, hiru biren prezioan, gainera sekulako bultua egiten duen, ez? Ai, ama. Ama, behin batian, Chicagon, basiren bi detektibe hausak,
eta bulto susmagarri bat. Detektibe handiak oso ondo dominatzen zuen taldea. Kapitain prestua, presente. Eta, ni nauk kapitan pilotu, Ientxe da kapitaina? Orain ikusiko digago, sosketa. Isabela Manuela Catalina Tente Bulente Tipitipiton, Martin Chapaton, Cascabela Trompeta Laukili. Belas! Merkealditago kapitaina! Ai, ama, ausarrera kaskarra. Charlie Txirriano sargentuak argi eta garbi aldarrikatu zuen. Zeinen ederra den Chicago gauean. Ze ederra den Chicago gauean. Fantasma. Justu orduan Mirri Colombo patrullero kaskarrak berehala erantzun zuen. Chicago, Chicago, gustora erango ditut, bitrago! Chicago, Chicago, Mirri Juniorrek gustora edango ditu, bitrago! Salatari kontakatilu! Orduan Txiribiton mankuso kapitain desastrosoak horrela erabaki zuen xorrot. Minimalista! Charlie Txirriano detektibea oso zorrotza zen, Guztiek beldurrik aragarria zioten, oso beldurgarria zen. Pelas, horrela astoleo jamaten duzu. Mirri Colombo patrulleroa tipo ausarta zen, oso ausarta, ausartenetan, ausartena! Ai, ama! Mirri, orain polizia zara, bozinak zure aldekoak direla! Bala, egia, orain detektibea naiz, naiz gaizkidea! Senior! Orain polizia zorrotza naiz, Nahi dudan egin dezaket! Txiribiton mankusok laugarren lerroko kriminala atxilotu zuen. Txiribiton mankusok laugarren lerroko kriminala atxilotu zuen. Txiribiton mankusok laugarren lerroko kriminala atxilotu zuen. Entzun duzula? Eta orduan zerratik ez duzu atxilotu ba, Ez dagoelako laugarren lerroan? Egia da, Txiribiton, arrazoi duk. 6. zego gaizkilea. Eta Junior narratzaile kaskarra aiz. Horren ondorioz gure aktonesena zapuztua geratu da. Go, az! Bai, jauna. Superdimisión! A fastidiarse! Bai, jauna. Ikusi duzue, matxinatu egin zaizkit.
Bueno, baina tira. Alabaxan eta ez baxan, xardadilak alabaxan, eta atera dabila, Chicago plazan! Ixo, Chicagon esan dudala, Chicagon! Chicagon esan dudala, Chicagon! Ez desesperatu, Serafin! Altzaburua eta barregi! Lotxarik ez dugu barregiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Azalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Ji! Jo! Ju! Lotxarik ez dugu barregiteko, hemen humorez beti biltzeko, osasuntxua eta ona delako, alaitasun poza dugu gogoko, Espainiak zabaldu, Mazalak puztu, hotzak erakutsi, arnasa hartu, barreneko poza agertu, algara biziaz denak alaitu. Ha! He! Ji! Jo! Ju! Gaur, Mirri eta biok, Txiribiton eta biok gaur pozik ibiliko zarete. Dena presta. Aguraina etorri geran gaur, honetan, izango duzue, jateko aukera haundia. Nekatu arte jaten pasako dugu. Oize. Ai, holako merienda pentsatu behar dugun. Izugarria. Badakit, esan diate, aguraineko patatak direla, Euskal Herriko patataik onenak. Egia da hori? Bai. Baina, Eta, neuk ekarri ditut, ostroka rautzak. Zerengo duan, baldekizue? Patata tortilla izugarria erraldoina. ez Mirri, ez pa. Badakit, hemen agurain eta inguru honetan jasotzen direla, biltzen direla, ez Euskal Herriko, Europako patatarik onenak. Baina, agurandik hurbil zer dago? Urbasako mendialdea. Papel ez da eskorri. Baita, baina Urbasan, nor bizi da Urbasan, Bixente Artzaia gure laguna. Amai, Bixente Artzaia. Eta Bixentek ekarri diguna, jango dugu gaur. Begira, usaitu. Oina, una eska. Baina zeian behar dugu, Txiribitonen hanka bat? Noski. Txiribitonen oinendako usai berbera da. Usaina, bai. Baina Bixentek ez digu Txiribitonen hanka ekarri, baizik eta gazta ekarri digu. Usaina berdintzua, baina zaporea askoz azobea. Ze, Txiribiton, pozik, gazta enan berdugulako? Ez? Zertu ba? Hau, harrigarria da, Txiribiton ez da oposik, zerbait... Tripako mina. Txiribitonek tripako mina. Ea. Zaudete isilik. Aizue, hau kezkagarria da benetan, Ez, hau normala da, Txiribitonek beti eukitzen du hotz hori tripan, hemen. Zer? Min ez da, Zorrabiatu egin alaiz?
tripa barnea karakatu berra ditugu, beraz, segituan hemen egin, Mirri. Zainduzak ondo txiribiton, zaude? Gaixotu inzaigu txiribiton, aizuek, gaixotu inzaigu txiribiton, etzan adi hemen. Bizkor, etzan adi. Gu izango gaituk, sendagileak, etzan. Itxoin. Sendagile hona izateko, txapela aldatu egin beharra dago. Kirofanoko txapela. Oso egokia. Ea, txiribitonen badakizue, txiribitonen gorputzan, atalik garrantzitsuena importantena zein den, tripa. Ta ondo zein du behar, dain bat zaio. Maite. Txiribiton, mesedez, hau prosplexioa den. Maite. Kontzi, lasai. Ea, Mirri, Bai. entzun dezagun Ja. txiribitonen tripa barnea. Ja, izango den, zerbait gertatuko da, Zentzuten atxerri, Euskadi Gaztea? Beldurgarria duk, entzuntzake horrek. Ja. Jopelas, altxasuko trena. Da nolatan dago altxasuko trena txiribitonen tripan. Hau kontu larria da, Hau kontu larria da. Txirri, ebakuntza egin behar zeu. Baina Ebakuntza. Labanaz. Ai, ama. Txiribiton, geldire. Hago lasai, txiribiton. Txiribiton. Lasai, moñoño, lasai. Ez duk bat ere sufrituko. Anastasia pizka bat jarriko diogu eta, Bat, 2 eta 3. Arki, Ea bada. Ea. Mirri, kontuz. Ai. Ea. Ea, hemen ere. Ea zer daukagun hemen. Kontuz, muñike ikurak. Ea, txintzak. Gibela ondo zego. Gibela ondo. Ea, zer da hori? Ez dakit ba. Birik. Hau zer da, txorizo txorta bat? Ez. Hauek esteak dituk, Mirri, esteak. Jateko balio dute. Jateko ez, hauek odolkiak biltzeko erabiltzen dira. Orduan barrura, zer da interesatzen. Barrura. Ea bizter zerbait. Birikak ere ondo dizki. Begira xoine. Birikak ondo zeudek. Kromoak aizue, Ribaldo. Raúl. Aizak, Mirri, nondik atera ditu kromoiek. Basakia, badakizue gertatzen den. Txiribitonek pasteltxoak erosten dituenean, kromoak eta guztiz jaten ditu. Kromoak niretzat, Hau da, fatura, hau Begira. Ze nolako bihotz puska handia duen txiribitonek. Jopilaz, txiribitonen bihotzak ematen du, hipopotamo baten bihotza. Hau ere, lotan egonik, baina, belarri atente, Mabolio. Hala ere, gauza batek eskatzen nau. Dena ondo du, birikak dena ondo ditu, baina tripan egundoko gazta usaia du. Zergatik? Hori normala da. Dakizu zerren? Zergatik izaten ditu txiribitonek, honetan usai handiek, zergatik? Zikinak izaten dituelako. Eta horretzen zen nahi du? Horretzen nahi du, Xabelare, inbeste litxarraria eta inbeste gauza jaten duenez, Xabelare zikina zaukak. Eta horretxatik gazta usaia, honetan tripan. Beraz, Xabela zikina daukak, Ba, begira. Xabela zikina duenez, zigorra jarriko diogu. Hori da, zikina arraioa izaten. Eta ze zigorra jarriko diogu? Gaur gaztarik ez dut jango, txiribiton. Entzun aldu zue. Ez zaio importan gaztarik gabe garetzea. Hori, hau ez da normala, Ez zaio importako ba, begira. Gazta etzeok. Ez da gara. Hemen txan ibilidu. Txan edo lapurren bat. Eta lapur horrek ze izen du? Ea, ze izen du lapur horrek?
Txiribiton, Alegia potolontzi honek, Vicente Artzaiak erregalatutako gazta osoa jandik, eta gu gaztarik gabe utzi gaitik. Amai, Txiribiton, manik ezin diat, esertian, aguren etorrita esertian gabe geratu, ezin eskoa du nietzat. Ja, begira, ogia prestatuan eugan bokadilea derraiteko, berez? Asmatu zerbait, baina nik bokadilea imarriat. Zerbait asmatu, igual zaiak. Zer da hori? Gatzer biztikin bat. Kontxo, ez zau gaizki, Kabraleseko usaila zeutak. Ez zau gaizki, Itxoin, hauze, bidean jango diago, gaian, txegitan erki. Baina gauza pare bat, lendabizikoa, makurtu bizka bat. Txiribiton kaskamelon. Eta bigarrena, guaxema korrika batean. Oraintxe bertan Vicente Artzaiaren gana, eta orain aldapa dagoela igual zaidak. Ubasak punta baino joan gaitu, eta beste gazta baten bidea. Eta bidean gozea sortzen bazaidak, hau jango dieta, ideanka bat, naskarri zibidea, korrika, atorranti, Txikia zarazu, ez baituzu jaten isileta gogotsu. Mutil handi egin nahi baduzu, denetik asko jan beharko duzu. Popatxoak tababak bazkaritan, talotesne beroa afaritan. Hau amatxondako, Hau aitatxondako, hau kepatxondako, hau miren txondako. hoi azten dijo agure mutikoa, hoi azten dijo agure mutikoa. Neska txikia zarazu, ez baituzu jaten isileta gogotsu. Neska handi egin nahi baduzu, denetik asko jan beharko duzu. Katilu bete esne kosaritan, kokota papa biguñak askaritan. Hau amatxondako, Hau aitatxondako, hau kepatxondako, hau miren txondako. hoi azten dijo agure neskatoa, hoi azten dijo agure neskatoa. Neska edo mutil txikia zarazu, ez baituzu jaten isileta gogotsu. Neska edo mutil handi egin nahi baduzu, denetik asko jan beharko duzu. Jutun bari geldi zintzo, ta isilik, jan behar duzu dena, denetik. Hau amatxondako, Hau aitatxondako, hau kepatxondako, hau miren txondako. hoi azten dijo agure neskatoa, hoi azten dijo agure mutikoa. Desde luego, lo egiteko, camping denda xastarra. Jateko, platano ustelak. Txiribiton, tximino potolon. Hau alda txirripi, ire Amazoniako paradisu hori.
Ara, Mirri, eguna ondo hasteko, etzegok bidean bildutako, aurkitutako fruituak jatea bezalakorik. Adibidez, koko fresko hiek, Mirri. Belatz, txiribiton lagundu nasak? Platan nasela? Nahiago diat barre busertu eta litxarra irendara joan. Mirri, Amazoniako selva oian erdian gaude eta hemen etzegok litxarreria dendarik. Honi, munduaren auspoa iten ziotek. Birika. Birika! Laster batean ingo ziuk eulitzar horrek, zirika! Jopelas de la cagulia. Gutxienez, kiloterri izango dik. Lasai. Lasai! Bai, bi, daro! Join! Esan diat, moskitera beharrezkoa zela, Mirri, esan diat. Miskitera? Bai. Hago izirik buru gainan salabardoa daukaketa. Esploradorea baino gehiago, dukesa de alba ematen duketa. Tiraño horretan nahi gaitik, ai. Tira, lasai, Mirri eta txiribiton. Protokoloa ondo jarraitzen badugu, ez zer gertatuko. Protokoloa? Nik esango diat nola gurtu behar dugun turista hori. Ale, Mirri, ez eta ez. Hona ez gatiuk borrokan egitera etorri, Euskal Herriko eta Amazoniako tribuak adiskidetzera etorri gatiuk. Hori da gure helburua, Eta tira, eta hiruretan ilustratuena ni naizenez, nik hitz egingo dut eta nik negoziatuko dut. Txiribiton baino beto espresetuko hori bai seguru? Kaixo, adiskidea, egun on! Zirri, sentitzen dira, baina basapizte hori esnatzeko, zerbait kontundenteagoa esan behar modu. Kantatu? Akaso hori egingo diat, bai, Amazoniara joan nintzan, sentimori gabe, handik etorri nintzan maitia, boslumaren jabe.
Txirri, sentitzen dira, baina nire tastikak ez di funtzionatu. Utzi niri. Chocholo, mocholo, bondolo, bombolo. Kaixo adizkidea, ez egin kaso kolonialistak iskurdu honi. Gu Euskal Herritik gatoz eta zuekin bake eta anaitasun akordioak lortu nahi ditugu. Bondolo, bombolo, bimbo, chorizo, bimbo. Txiribiton entzun alduk, Hemen euskaltzaindiaren ordez, selba zaintzaindia sailkate! Txorizo esan dik, txorizo, txorizo! Mirri, tira, protokoloaren bigarren fasea ekingo dugu. Konkista kulturala. Eizak eskubiderik, Jerolimori barreskari zaigun muturraren aurrean. Tia, hau isilik, jalaita txistua dioten, tia. Akabo! Maradona! Supermodiko konjurra ingo dizut. Mirrik esan du klip, ikimilik-ilik-lik. Egin barre orain, egin. Pozongo mondongo, banala bilina. Txakurraren biolina. Tira, bukatu da. Orain, hirugarren fasea. Protokolaren hirugarren fasea. Txiribiñano, gastronomia. Adizkide, gure borondate ona adierazteko Euskal Herriko jakirik goxoenetako bat ekarri dugu. Txipiroiak. Belsak! Bai, bel xamarrak, bai. Belsak! Beltzak asekaz. Belsak! Garri dago, Beltza ez zaiola bat ere guztiatzen, Txuriarekin probatu beharko diagu, Txirbiton, postrea! Aixoe, gure artista bailaso kategoria hundik hauekin, amaitu da, bukatu da gaurko funtzioa! Bukatu da! Eta eskerrik asko denoi, gure orkestari, Ikolon Baioli, Os Páxaros, Cristóbal Lezcano, Iñaki Doñi, Kokoska Kaxetak irriki, eta bizkoetak Serio da bilenaren beti mila arazo, gu beti farrez gabiltza, ta hori hona da oso. Kontxekun bat ikastea, komeni da akaso,
ez baita ezer kostatzen, izan beti pailazo.